Urtebete pasatzen eta etxera itzultzeko garaia iritsi zen. Joartzen aritz bere astoa duta. Bidean lau hain zezaion eta otak batean geratu zen lota.
etxera joan zen ostalariaren astezara hartuta. Etxera joateko garaia iritsi zen. Bidean, gaua zitzaion eta ospatu batean gelditu zen lo egiten.
Hurrengo goizean, nik adesnatu den etxera joan zen maizara hartu. ¿Son de cortarlas?
Handik aurrera oso zoriontsu bizi ziren dena. Ja. Jaran! Hemen! Marra gorri! Denak sartu, venga! Ja!